ere, mila esker, eskondu beharko genikeen, bai zera. Sigi sagaka bere zeldara, basi joan gero, aingeru irriñoak, begitartea apaintzen ziola. Handik laster, haren urratzetarik abiatzen nintzen, energia atomikoz bitxiki errendaturik ni ere. Formakuntza egunetara joatean, hiri erdietako ostatuzko kalbarioak debekatuak zitzaizkigunean. Alkoholaren menpeko espirituaren amore ematea bilatzen nuen. Anitz gauza balioz ikertzen genituen argatik. Makrame eguten, zen egoten, G-puntuaren lokalizatzen, tindatzen, tantrak pairatzen, extraterrestren keinu hiperbolikoen irakurtzen, trikotatzen eta josten, pastetzak adelatzen, elkarteen alde juridikoen sakontzen eta zergak ez ordaintzeko baiatzen. Diruaren baztertzen, telegarraioaren eta DVD-aren teknikak ikertzen, WAP erabiltzen, gorputz lesbiana aztertzen, self-defense saileko irakaspenak praktikatzen, goiztiriak filmatzen. Txinatar medikuntzako yin eta janekin moldatzen, Bibliaz eta ekumenismoaz japetzen eta zizken aurka borrokatzen besteak beste, larun batean zentzen. Lasaitu nintzen eta sakarontzian haut zegoen gazna zatiaren eskuratzeko tentazioa eduki nuen. Garbitasuna lehen zela eta pentsatzea zein ez pentsatzea ateratzea erabaki nuen. Bizitzako une bakoitza heriotziki ugaritz azpiltzen zela sinestera helduan nintzelako. Ilotz, ibiltariak ginen egia erran eta zenbaitetan ustelzearen urrin zizkolasuak azalean zinzilikin biltzan. Artean argikilo eskasez eta mafrundin egoen. Klats, ontsa bizitzeko bidean. Atxiz!